Gaur, Nafarroako gizarteari zuzentzen gatzaizkio, PSN, EH Bildu eta Geroa Bai alderdiek erorien monumentuaren Nafarroak bere hildako igurutzadan etorkizunari buruz sinatutako akordioa salatzeko. Horregatik, elkarte memorialistok bat egin genuen eraikuntza hori ezabatzeko helburuarekin eta borondate hori 2024ko otsailaren 10ean eraistearen aldeko elkarteen plataforma sortu zenean islatu zen, eta 1000 biktima baino gehiago atxikitzeagatik. Erorien monumentua ez da hiri paisaiaren elementu neutrala. Bere jatorrizko helburua frankismo goraipatzea izan zen, eta proiektu eta balio soziopolitiko errepublikanoak defentsatzen zituztenak desagerraraztea helburu zuten kolpista goraipatzea izan zen. Gaur, PSN-ek, EH Bilduk eta Geroa Baik lortutako akordioak atzera pausoa suposatzen du memoria elkarte memorialistek gai honen inguruan lortu dituzten eta aipatutako memoria demokratikoaren legean jaso ziren aurrepausoetan. Azaldutako arrazoi guztiengatik, triste, iruzurtuta eta zerre gaude akordioa sinatu duten hiru alderdi aurrerakoien jarrerarekin. Zenideen, biktimen eta elkarteen bizkar hartu dituzte erabakiak. Beste behin ere, transiziotik planteatu diren etorkizuneko proiektu guztietatik kanpo geratu diren biktima dira. Azkenik, eskerrak eman nahi dizkiogu alderdiei, sindikatuei, peinei, gizarte eragilei eta herritarrei emandako babesagatik. Eta datorren asteazkenean, azaroak 27, eraispena orain lelopean egingo den konzentrazioan parte hartzeko deia egiten dizuegu.